hauxe ekarri dut. Roald Dahlen ipuin guztiak. Aukeratzen zergatik ibili. Danak aukeratu eta bakia. Bueno, Roald Dahl, zein da Roald Dahl? Roald Dahl da 20. mendeko idazle bat, Galesen jaioa, bere gurasuak Norbere errazian, Bigarren Mundu Gerran ibili zen piloto moduan, eta handik aurrera hasten da bere idazle ibilbidea. Asko idatzi zuen, asko eta ondo, bai, aurrentzako ipuiak, helduentzako ipuiak, danentzako ipuiak, baita ere James Bonden pelikula bateko gidoia idatzi zuen. Bueno, nik gaur ekarri dizuetan edizio hau, Alfagorak atera zuen de bolsillo bilduman, eta, bueno, poltsikuko edizio omen da, txaketak poltsiko handia beharko du hau dena sartzeko. Edizio originala handiago ere bazen, baina eskuarentzat eta tendinitiza ez izateko, gomendatzen dut txikia erostea, merkeagoa dela bai. Roald Dahlek idatzitakoarekin oinarritu dira, adibidez, Alfred Hitchcock, Steven Spielberg, Quentin Tarantino, Walt Disney eta hainbat 14 eurogatik hau dena animatu Roald Dahl irakurtzen. Txuntituta gelituko zarete eta.